Askotan, oporretan pentsatzen dugunean, gure lurraldearen parte ez diren beste lekuak etortzen zaizkigu burura. Obertrail Sinkomin bidai agentziak guztia eskaintzen digu. Atzerriko eskaintza eta baita Euskal Herrian barna ere. Gaur handik Tito Gorostiaga etorri da eta guztia azalduko digu. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Horrela da, ez? Bai, gure funtzioa da mundu guztire ematea produktua. Bai, denetarik eskintzen duzue. Naiz kanpoa bialtzeko eta naiz honea etortzen denare eta bertako jendeare atenditzeko. Eta, adibidez hori, hemengo eskaintzari dagokionez, gainera ere oso eskaintza zabala. Bai, gure grupoa da Grupo Itxaslur, Grupo Itxaslurrean daude Itxaslur agentzia minorista, horrek kanpoa bialtzen duen jendeaz, mundu guziko zirkuitoa eta gero dago Itxaslur turruperadora prestatzen txura zirkuitoak hemen kanpoko agentzikoare hemen Euskal Herri guzin itxeko, eta guain sortu duna da Obertrail Sinkomin eskursioak eta eguneko eskursioak eta dena organizatzen denak. Orduan mundu guzire atenditzeko, alden guzire. Orduan, talde turistiko handi bat da eta horren barne dago Obertrail Sinkomin dela berria dena. Bai, holaxe. Lehen urtean sortu. Bai, elkarrizketa bat izan genuen. Bai, hori da. Bai. Eta orduan hori, turrak eta eskursioak eskaintzen dituzue hortik? Bai, eskursioak de bitipan regularrak, eta regularratan ikendera egunero ateatzen dena, bilaunetek aseta, ateatzen dena, astelenatan Baztantzu Garramurdi, eta Kosta Gipuzkoana, gero aste hartatan Costa de los Corsarios, Bayona, Biarri, San Juan de Luz, eta Partoreta, egunero izaten de, eta gero izaten de eskursioak pribatuk. Eozinek hartu itekela bilaunentek aurrea, berakin nahi duen eskursioa zabala tiportakoa. Eta Olite adibidez ere... Olite eta Bardena Reales, eta Baztantzu Garramurdi, eta legu guztita. Bai, azkenean Euskal Herria... Bai, oso zue Bilbaora, eta Rioja Alavesa, eta Vitorira, eta Bilboko Puertora, eta Puente Colgantea, eta leku guzita aiatzen geha. Eta ara nola joaten zarete edo nola funtzionatzen duzu? Bueno, guain hartotxo guk, guain dauzkeo 3 furgoneta, denak sartzen denak en la normativa europea berri hontan, antikontaminaziokoa, Euro 6, orduan kontaminatzen du, izan diteken merkadun gutxina, eta 3 furgonetatxo, eta 3 etatek bi regularrak egiten duna, eta besteak da bi Mercedes Biano Marco Polo hori, prestatu, eskursioak bi esaten zeion hori kitiko. Bai, turismo jasangarria... Bai, hori da. Eta gero, gainera, tur hauetaz disfrutatzen duen jendea mundu osokoa, ez? Ameriketatik etortzen zaizkizu. Bai, hori bat, tur operadoreak egiten txo Euskal Herriko guztiako zirkuitoa prestatu. Claro, zirkuitoa prestatu behar da eune askotako, porque Argentinatek o Perutek etortzen denako, ez etortzen hemen bezala 3-4 etortzen de 15 Orduan, Naparran 2-3 eune otende, eta gu nahi do Naparran eune gehienak eotea. Baina hortako prestatu behar da zirkuita Naparrako bakarra ez. Leku gehikoako, batzuk Bilbaon, hangoa ekuse, besteatu Donostin, besteatu Iruñan, besteatu Baionan, da orduan zirkuitoa zabalagoak prestatu. Eta zuek egokitzen zarete agian hartu ditzazkezue Donostian edo edozein lekutan eta hortik ja hasi... Bai, gero eskursioatan gutxo ofizinak Iruñen, Naparran lan egiten duna, gero beste País Basko esaten zaionare, hor behar duzu ofizinan lan egiteko, eta beste ado Baionan, beste ofizina. 3 egiteko, guk igual jendea biltzen duen el Hotel Costa Vasca Donostin, o Maria Cristinan, o eozin hoteletan da eskursioak kontratatzen txunak, eta haiken ateatzen ga eskursioa itea. Eta gero hemengo ofizinak Iruñekoak o Donostikoak, haike berak ofizina hoitane jendeak enkargatzen du eskursioik. Eta gero jendeak
hemengo jendeak ikasi nahi balen bado ze eskursioa tauden da nola reservatu diteken, joan diteke webera, overtracingcomin.eus eta reservak iteko a info@overtracingcomin.eus. Horrin ditekea reservak eskursioitako, hemengo jendeak. Bai, edo norrentzat delakoa. Edo norrentzat, hemengo jendeak, hemen igual joan nahi du egun batean Biarrizea eta San Juan de Luz eta Baiona eta Ziburne eta horrea eta Iruñetek atea iteke furgoneta eta joaten ga gia bateken onge esplikatzeko eta dena onge organizatu. Bai, zu gidaria zara, Bai, gune askotan joaten naiz gidatzen bai. Eta ze hizkuntzatan eskaintzen da? Hizkuntza guztitan. Nek euskazta erdaz gutxexio eta frantzesez gutxexio haitzen naiz, baina ingeles ez daula jaten dena, ne txofer, o beste bat, txofer bezala, eta jaten da gia hizkuntza hortakoa. Osea, gu egiten du inglesez, alemanez, frantzesez, denean. Eta euskal diaspora ere etortzen zeizu, Bai. Zirkuitok asko oitako prestatuta daude diasporako jendeantzako, etortzen dena, bai, ezagutzeko hemengo dena. Eta zirkuitoak oso desberdinete. Zirkuitoak, bat Reino de Pamplona, eta gero Pirineo Navarro, País Vasco Francés, denate zirkuitoak, Reino de Navarro, cruzando el Pirineo, zirkuitoak, joaten de, gutxina sei bateun, 15 arte, de allá ikusten dute, Euskal Herri guzi. Eta ze badago zerbait arrakasta gehiago duena edo zerbaitek? Bueno, Donosti eta Bilbao esan behar da, gaurkunean arrasta gehiena horretula, eta gero naiz Donostiteke ateatzen da jende asko hotelatatek, eta ikuste gure eskursioak eta itea, esan duztena, o Biarrizea, Baiona horrea, o Donostin da ona beste kosta Gipuzkoan ikustea, o Barnea, o Iruñare bai, baina Donosti eta Bilbao momentu enten daude... San Ferminetarako eskaintza ere... Bai, igual. San Ferminen gehiago egiten da, San Fermin dantzi horren buruko tematika horreken. Eta nabaritzen da uda, gian handiagotzen dela... Bai, uda eta udatzena, zirkuitoak gehiago izaten du udan baino izaten du udatzenean da uda berri. Guain bade zirkuitoak, guain bertan ebatxo zirkuitoak ja lanan nahi denak eta gero udatzenean batxo desente kontratatu ja. Eta orduan, Overtracingcomin zentratzen da hori tours eta eskursioetan, baina gero ere elkarlan egiten duzue, badibidez hori hotelekin eta... Bai, hotelekin da oficina de turismo esaten zaionaken da oitenaken egiten dugu lana. Hemengoaken da Euskal Herrikoaken esaten zaionarekin da gero País Vasco Frantzesen bai. Hortako ofizinak irulekutan lana egiteko oitenaken. Eta hori nola antolatzen zarete? Norbanakoek kontratatzen dute edo hoteletatik nola... Hotelatzutan, bere hotelatek zuzenean. Hotela joaten da rezezioa, eta han badaude, hotelak ofretzen du produktu asko, eta gure produktuarean dago, eta jendeak egiten du, hotelekoak enitzen da, hotelekoak gure deitzen dugu, eta kontratatu. Eta ofizina turismokotan igual. Hori, zuek eskintzen duzuelako produktua, esperientzia. Esperientzia, hoxe da. Guk ja produktua dena prestatu daukeo, eta handauki berak klienteak eta ikusten dute, eta asko egiten du bere kotxeak eta ezarto, eta joaten dira egun pasatzea eskursioa, eta oitenak izautoa, hango histori, eta jendean nola bizitzen den, da ze martxa da hon, da oitenak ikusiz. Eta zuek talde bezala Overtracingcomin orain dela urte bat sortu ziren? Bai, rezeptiboa, hori da, honea tortzen denare atenditzeko rezeptiboa. Baina emisorea eta turoperadorea 1982an sortu zen. Ja urte desente da mazkeu, eta guain rezeptibore bezala guain lanean eskursioak enda gauzio iken, zirkuitoak
lehen hotik ikende, baina eskursioak enda lehen gudan hasik, bai. Eta zer suposatu duzuentzat aldaketa honek? Bueno, pues lanare gehiago eta motivazioa gehiago. Azkenean gure gustatzen zaio, pues jendean harremana eta pues jendearea guseta gauza egitena, pues oso aberasgarri da. Oso aberasgarri bai. Gustatzen zaien antzako aberasgarri da. Ez zaien ere gustatzen, pues ez da izan da. Eta kontratatzen duen jendearen artean ze dago gehiago, hemengo jendea edo kanpotarra? Denetarik? Denetarik, baino kanpoko jendea hona etortzen dena gehiago bai. Kanpoko jendea hona etortzen dena gehiago. Askotan gertatzen dena, ez? Joaten garela kanpoko gauzak ikustera eta... Bai, hoxe da, askok hemengoa, pues, Naparra, no explicatore, pues asko ez dira joan, Baionara o Biarrizea o ez da gepa. Gertu dagoenez, gertatzen dugu... Bai, baina kanpoko jendea etortzen dena, gehiago izaten da hemengo jendea baino. Baina hala ere badaude gauza asko ezagutzen ez dugunak ondoan daudenak eta... Asko. Iduitzen zain baino gauze asko bai. Eta politak eta historita eta gauzek ikusteko eta igual jaten za ondoa eta pasatzen za eta ez zaguartzen, baina jakin inbehar dautako ze gauzeta dauden da. Zure kasuan, honetan egiten duzu lan, baina zuri gertatu zitzaizun hasieran edo agian, hemen ondoan hau daukat eta... Bai, pues denare bezala, denare hoxe pasatzen zegoen, gero ja sartzen joaten za eta izautzen txozo gauzek eta ikasten joaten za eta orduan guartzen za, hau dena hemen dago eta ez ga guarto. Eta gainera oso lurraldean hitza dela, oso ezberdina leku batetik bestera hori bardeak ditugu hor, gero... Oso desberdine eta ez ekosistema bakarra bezala. Jendean bizitzeko manerak eta dena oso desberdinetena. Kultura barnean da dena oso desberdinetena. Hizkuntzaren erabileran ere hor ikusten da. Ikearri. Eta nola jende horreken harremanako hartzuzun, oso desberdine da, Naparrangoiko jendean harremanan nola abila hartzuzun, beko jendeaken, ja bizi behar dozo leku guzita. Eta turrak kontratatzen dituen jendeak, hor zenolako erantzunak jasotzen dituzue? Pues, pozik joaten dira. Guain gaizke da, igual nek esatea, baino guk izaten do, eskursio bakutxeako izaten uzten do enkuesta bat, balorazioa, eskursio aldiro balorazio bat. Eta berak egiten dutu normalean, hotelean gero uzten dute balorazio hori rezezioan, eta guk biltzen do, eta guain hartino balorazioak izaten ari oso onak. Gaizke da, nek esatea, hori da. Horrek ere motivazio handia. Bai, gero balio do, zok joaten za un organismo publikoa eta, pues, a turismo del gobierno navarro, eta, bueno, pues, gure lana hemen dao, ditzen duzu, jendeak ze pentsatzen duen gure produktuak, bueno, hortak gore balio do. Lehenbizeko personalki bezala, baguzentzako bere lana aipatzea, pues onge dago, baina beste gauza horietako ere balio do. Eta babesa jasotzen duzue gobernutik edo? Ez dago babesek hortek. Ekonomikamente ez dago justako babesek hortek. Ez. Lana gehiagoin behar zen publikoa eta pribatu artea, baina komplikatu da. Bueno, baina ongi joaten da gauza. Bueno, denatek badago. Hore beste tema bat, dena oso beste un bateako hori. Oso ongi. Bueno, hori momentuz, orduan, uda gertu dago eta pentsatzen dut ez zaretela aspertuko, ez? Ez, lehen urtean oso ongi joan zen, lehen urteko udare oso ongi joan zen. Eta, claro, jende gutxe gauden, jende gutxe, lau boskia, eta baino, izan du nintzen momentu gaizke xamara, demanda guzire zinaten dituz ibili nintzenak, udan, sobre todo,
Claro, eske ajetzinean behar da, gero zirkuitoken giare joan behar do, pixka kontrolatzea, eta gero eskursioak, eta, claro, asko da, lan asko da. Bueno, baina hobe soberan izatea falta baino. Bueno, bere neurrine gauze ona da, Gero, zok esan duzena, gero nahi dozo, balorazioare jendeak guztua egotea, eta onge pasadula, eta guztua egotea, eta han baloratzen da, behikuloak, txoferrak, giak, produktua bera, eta esplikazioan baloratzen da dena, eta ere onge inber da. Gogoaken, gogoa importantea da. Eta gogoak badituzue, orduan? Bai, gustatzen zarenare politia da. Eta, bueno, orduan, lehen aipatu duzu webgune bat, eta hor dena kontsultatu dezakegu. Bai, overtrails incoming dena juntu.eus hori da web horria. Eta gero, reservak itxeko info@overtrailsincoming.eus reservak itxeko. Eta gero fizikoki agentziak, ez? Gero fizikoki agentziak eta telefonoak bai agentzi bagutxeat, baina bagutxeat, Iruñekoa, por ejemplo, 948 29 34 79, Gipuzkoan da ona 943 36 0300, eta Baionakoa, más 33 05 59 59 82 90. Nafarroan Zangotzan zaudete. Calle Sangüesa, bai. Bale. Calle Sangüesa. Bale. Iruñen, milagrosan, Calle Sangüesa. Bale, Iruñen. Calle Sangüesa, bai. Calle Sangüesa 31 bajo. Hor dago Viajes Itxaslur, lehenbizteko sortu zen emisora, eta horraten ditzen da, bai. Mi eskertitu etortzeagatik. Zuiri. Eta uda joatea pasaden uda bezain ondo. A ber, egualdi mejoratzen duen, porque aurtengo da oike herridi, kuriosoa di egualdi hau, eta mejoratzen duen, da jendea disfrutatzen duen. Gero berdeago ikusteko paisaia eta hori ere... Bai, baina ja sobranteate, ure hotena sobranteate hemen, ja. Inber luke guain egualdia harrak eta hemen degiletea eta botzala turmaiatzuk harrak eta hola, baina eunero alperreta, euri. Euri eudena alperreta. Bai, ikusiko dugu. Vale, muy bien. Gero arte. Vale.